Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Gernika batzordeak 5 hamarkada beteko ditu aurten. Mende erdia, beraz. Baina badirudi hamarkada guzti hauetan ez dela ezer aldatu. Ez dugula ezer ikasi. Gure aldarrikapenak beraz bere horretan diraute. Ahazten den genozidioa, bi biderrez da genozidio. Fasismoa librea dabil, zer nahi egiteko prest. Atezuak behar dugu egon.